Proiektuaren xedea da euskarazko software librea sustatzea Bizkaiko ikasleen artean. Ildo horri utzita, GNU Linux zenbait sistema eragile, Android, Ubuntu eta Windows sistema eragileetarako mahaigainerako web aplikazioak bildu ditugu. Hala ere, erdarazko eta software libre ez diren aplikazioak ere aurki daitezke bertan. Software librea sustatzeko ikasleen artean eta gainera euskaraz egotea, baina ez du esan nahi eso es. Guzti egotea ez da librea, ez da euskeraz, baina gure idei nagusia zen app bilduma bat egitea eta bertan euskerak eta software bilduma librekoak txertatzea. Proiektu honen baitan, Bizkaiko hezkuntza zentroei eskaintzen zaie DBH laugarren mailako ikasleekin erabat doakoa den ordu bateko tailer praktiko egitea. Bertan, zentroko informatika gelan software librearen nondik norakoak aurkezten zaizkie ikaslei. Zenbait aplikazio lantzen dira haiekin batera. Ez dugula aplikazio bat edo aplikazioen barruan Emakumeak eta gizonak manandu eta tailerrak ere egiten dira DBH-en egiten dugu laugarren DBH-en tailerrak eta da klase osoa ez dugu egiten soilik emakumeko aplikazio batzuk eta gizoneko aplikazio batzuk.